Las grandes sardinas! Las grandes sardinas! Las grandes sardinas! Baina merezi izan du portuan, itxasoan, igerian, urgosotan, urgazitan, denetan aritu gara eta kostatako lana izan baldin bada ere, azkenean ere lortu dugu gure sardina freskorekin bat egitea. Eta gogoratu, sardina freskoa agertzen nahi duzuenean, bazkera bihotzetan diskutatzen dela beti eta giro freskoa, parranda usai eta jaigiro ikusten dituen herrietan eta plazetan antxe agertzen dela beti. Eta orain bai lagunok, gu bagoaz, nola? Dantza ginez, hori gehien gustatzen zaigun moduan. Beraz, zuek ere, dantzatu gure sardinarekin bagoaz eta... ¡Venga!
Kaixo, ni Nagore naiz, eta tarteka sardina fresko egiten dut, Eidabe konpainiarekin. Eta hori, show oso refreskantea da, eta refreskantearena ez dut esango zergaitik, baina badago parte bat oso freskitua dena, eta hori, umiak ondo pasatzeko eta, hori. Primerakoa, eta bueno, ni Jon naz, Jon Zubiaga, eta neube tarteka hoitzen dut, eta Nagore esan duen moruen da aurrentzako berbena moduko bat, baina apurtxoa buelta eman da, eta da parte hartze handikua, feedback handikua, eta saiatzen gara beti jaigiroa, apurtxo bat hemen San Ferminetan jaigiroa badau, fama handiko jaixa die, baina gu saiatzen gare jaigiro hori suspertzen edo apurtxo bat kaina sartzen, jolasen bidez, eta hori da sardina freskuaren zan leike espiritua edo. Hori da. Eta gero hemen, hori, jendea polito egon da, eta, euri pixka bat egin dau, baina jendea oso pilo bat animatu da, eta hori, badoaz sartzen, gitzinaka, eta azkenean amaitzen dute gurekin dantzan, eta oso ondo pasatzen dute umek, eta nagusiek bai. Saiatzen gara familia oso handako itzen, eta gaur izen da oso politxa hemen San Ferminetan eitxia beti da berezisa, Iruñara etortzia, kapitalera etortzia, eta Euskal ikuskizun bat, osotasunien eitxia hemen badauko bere xarma, eta gaur ikusi da. Gutxitik gora hain jau, eta azkenien bukatu dugu jaixan blai. Kantauriko itxasoa ekarri dugu gau Iruñara. Hori da. Gure ikuskizunak jakin nahi badituzue, web horrian daude, eidabe.com da, Adibidez, aste honetan gaude Barakaldon, ostiralean. Gero Mendaroko jaixetara ere bagoaz, gero Bastidara, Bilboko jaixetan be, eta hori, jairi jai, parranda eta jaigiroa suspertzen, hor gabiltza. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak, Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Kontsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Uda freskoenaz gozatzeko pres, hurbildu Itaroa merkatalgunera eta blai egin ezazu bertan ditugun prezioekin. Uztailaren 1 abuztuaren 31 Itaroan udako beherapenak. Prezio apalenetan murgil zaite. Itxaso ainako aukerak dituzu Itaroan. Uda iritsi baita Itaroara. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu.
profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian.
Eskerrik asko. Bueno, otra del disco. Casi todas las que vamos a tocar hoy son del disco, más de la mitad. Esto se llama Tell the Truth. Di la verdad. Bueno, esto que viene ahora se llama Waiting at the Station, esperando en la estación. Es un tema de sol sureño hecho en el sur, en Catatalandia, en el sur de Aragua, donde venimos nosotros. Sol sureño vasco.
You've got to get it on. Waiting at the station. Eskerrik asko. 96. Y se llama Keep on Keeping On. Somos más lejos de lo que parecemos, sí.
keeping on. Sidra quiso la batería. Shibra Quiso, desde la misma llanada a la besa, Cada día recogiendo patata. Hasta que un día cogió una batería y dijo, Caben Socks, hoy esto mola más. Y ahí lo tenéis. Bueno, el siguiente se llama My Baby Is Gone. Vamos allá, desde Vitoria, Nueva Orleans, directamente.
my body friends. Gracias, eskerrik asko. Thank you so much. Algún guiri habrá, ¿no? Algún guiri habrá. Y nos llevarán luego a toda Alemania, o a Inglaterra, o a Dinamarca, o a otro lado. Mila bederatzireun eta hirurogeitik estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita hamar urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Laktu yogurta. Laktu yogurta. Laktu yogurta. Ekoizpen integratuko yogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako yogurta, elez idazten da. Laktu yogurta. Orain, lakturale laktosa gabe ere. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larunbatetan ematen ditugu. San Ferminetan, bazkarietarako egunero zabalik. Sagardobus zerbitzua sagardotegira Labriteko aldapatik. Animatu zaitez. Zato Baldorba sagardotegira,